Parisen ikasteko 800 euro gastatzen ditu hilabetero Telmok. Espainiako Hezkuntza Ministerioak orain hilero 100 euro kendu behar dizkio. Jendea dekor plana guztia egin da, dauz milaka ikasle hortik Europan eta oin bai azaroak lehenengo astean, esan dute kentzen dituztela laguntzak, hori ez dakit nola adjektibatu edo. Europa osoan 900 bat ikasle dira Euskaditik Erasmusa egitera joan direnak. Denak geldituko dira Espainiatik datorren diru laguntzarik gabe, eta Paris moduko hiri garesti batean ondorioak ditu horrek. Niretzat familia bizitatzea suposatzen du, batzutan, pasan astean eduki genduen aste guztia libre, eta ez nintzen joan oso garestia zelako. Etxera soilik ez, Europatik egin nahi zituen bidaiak ere pentsatu beharko ditu. Aisialdi gutxirako izango du, unibertsitaterako materiala eta etxea ordaintzeko ere diru gutxiago izango du. Danielek bezalaxe, arte ederretako ikasle honentzat, Erasmus gutxi batzuen aukera bihurtuko da laster. Que es que hasta hace nada yo todo el mundo que conocía se iba de Erasmus. Y de repente lo de Erasmus suena como una utopía. Europa osoko Erasmusak jada protestak antolatzen hasi dira sare sozialen bitartez. Hilaren 15ean manifestazioak egin nahi dituzte Cervantes institutuen eta Espainiako enbaxaden aurrean.